gaixo gaixoek nahi dugu zelako. Ongi etorri jai batzordiai. Bo, gu amene emozionau eta bizkortu orduko lanak amaitxo inbiko di. Bai, ontzu, ospatu den ipuin eta marrazki lehiaketako sari seguan atzeko aprobetxauko hau momentu hau. Ba, horretako, urratu izasela udal ordezka izek, sari banak eti itxa. Atzaldon, ondo torri handoi. Dakizuen ez, aurten, udalak, udali gurute gizia laguntziaz, Berritxuko histori zuen lehenengo ipuin eta marrazki lehiaketi antolatu dau. Oso, oso, harrera ondo duki dau. Hogeta hamar lan jaso duguz, 17 ipuin txikizenek eitzu ez, beste 6 marrazki, nagusizenek beste 6 ipuin, hor erdi mailan gatu jaku adintarte bat, baina bueno, emongotzo buelta bat eta horrepe batuko eustrenera. Esan bida, epaimaize izendala, Itziar Aramaio, Alex Manzano, Natalia Zuboba eta Maribel Aierza. Euren esan ondorizoz, oso lan onak, oso zaila izenda erabakize hartzie, baina bueno, azkenien kosta harren hartu da beuren erabakize, eta orain, luzetu barik, jaixen zaingatatok eta zaila izen badatza pasakoa. Irabazlie... Ah, etxai, pizkat luzetuko, demosin joie. Gaize zein izenda urten gue? Hori da, zeu izen za gaize kasero. Urten gaize zeu ipin zaitxu hau. Ia ze historizo eta ze marrazki azbaltu ezan. Ipuin eta marrazki danak, maiatzan 10-etik aurrera, bakotxan idazli edo marraztu denan izena abizenekin, liburutegi izen ikusgai egongo dizelabe, esan bida. Ordu, nahi dozu denien jun eta irakurtzeko kiri ikusu ez danak. Eta oin bai, ja gaitza luzetu barik, 8 eta 12 urte bitxartien, marrazki atalien, irabazlie... Maxi, aprende! Elaia Gojenola Koia, etorri mesedez Elaia. Edade tarte bardinien eta ipuien atalien, irabazlie, oso ondo, eskerrik asko, Uxue Mugartegi Ibazeta. 12 urtetik, 18 inorrezta aurkeztu, datorren urtin ziur aurkeztuko gala baten bat. Eta 18 urtetik gorakoetan, hau da, nagusietan, ipuin idazlie, Ane Orbea Bereikua! Etorri gora mesedez! Txikizentzako sari zedie, 30 euroko bale bat, ondarroko zurrumurru dendan, euren iraben gauzetan gaztetako, eta nauzientzat 40 euroko balie, gehi 70 euro eskudirutan. Sari potolu edie, ozak eurren guen dandok animau. Dator horretin beste gai bat izango da. Sari sepadatu eta aurrera jarraitzuko dugu. Aurreratu jetik ikusteko. Erakutzi sari ze. Atzau gora. Atzau gora sobri, oso ondo, zorritxonak, irurei argazki bat irurei. Aurteko nobedade nagusixe, jaiguni udaletxe aurrera pastetik, eta hogeta laborduko bekilantzixi kontratatu dugu. Abai? Baninan, pera gorraz. Ez duzu ikusten ala, kaxero amen da, presidentzixan. Ia. Apostu bat aurten gure plazio guen timoti, eta ia esperimentu zelan urteten da ben. Egi, xezate alda, kaxero sorpresi iren dau, ze aurten inoz baino jente geixo ikusten da, kaxero jantzitxe. Datan urten geixo dugu izela eta eskarrik asko damai alein itxarren. Eta gaina, ilusionate da, azkenengo egunik, zuzko espektakulu ida, bera urteko. Bueno, eta beste daik, perran, hori bolan dira, jamerraren to orduko, Bai, ze hamen ambintik erua eta berua doie, eta ia bertan herrementau bizkun. Gure aldeitik, bestik ez, mila esker, oin arte jai ez da lagunduzko zuen oi, jai ze poden da lagunduzko zuen oi, eta gero lagunduzko zuen oi. Ondo paseu San Gregorixu, errespetau herrixe eta herritxarra. Gora, San Gregorio! Gora, berritxu eta berritxu barra! Gora!
aurten be... Amairu! Txarru! Txarru, etorri dut? Tongo, tongo! Eta txarru, txapela jazten da den bitxartien, Arkaitz Estibaiz betorri jaku, eta para, bertu gateko eskuz, Arkaitz Estibaizek.